Unai Kalzonek beste modu batera biziko da futbola aurrerantzean. Aulkitxoa jare eta sale moduan egongo da Armaietan. Atxeden hartuko dau, baina ez da betirako agur bat, gero arte bat baizik. Unai Kalzon, atzaldeon. Atzaldeon. Eskerrik asko, gonbidapena onartziarren. Zer ez, bai. Zer mobilizatzu barruan ona bueltauta? Bueno, ondionez, oine deskantzo denpora da, igual iraien igual bai. Bueno, atxeden demoralixa igual jokalari izendako, baina zuk ondo dakitzu, ez? Zertan ibiliko dian une honetan, ez? Bai, oin landalan. Bakero eta kompainia. Oin landalan ibiliko die eta ez duzten bidexeik imuten, oingo garai hona itxan izaten da deitxu eta deipilo bat, jentiakin berbain eta, bueno, lanien. Zatik pentsau zeben edo erabaki zeben hauzala momentua, Unai? Bueno, ez dakitz barrutik urteten dan gauza bada ez, ikusten zoiez, demoraldixa aurrea doian enien, sentiru itxen dozu ez, eta, bueno, apur bat, ja, ez dakitz hitza kantzauta dan, baina gero eta gehiago, ez dakitz, erreta be ez da hitza, baina, bueno, horka notetan nagoen ja. Neke puntu bat. Bai. Azkenian badia urte batzuk talde nagusiakin, baina atzetik be, rodajia badaroia zu. Ze bai, uda igoin zan, uda mantendu ina, baina horratzean lan, buruko min eta sufrikari xo ondixea dauan nahi. Bai, pilo bat. Gentiak guztia hona baino gehiago, ez? Segu azkenin afizionagoa gara, baina gauza askotan profesionala moruen bizitzen dugu, eta lan be deskonektau ez dugu deskonektetan. Etxera zoiez, lotara zoiez, eta beti zaitu daia urrengo partiduan pentsetan, edo azte buru ontakoa, edo pasautako partiduan, beti buruai bueltak egunden. Baina ulertzen dut, hainbeste urtietan entrenatzaile eta aurretik jokalari bilita, futbolak asko emungo zotzula. Zer egun dutzu futbolak Unai? Bai, futbola pilo bat emunduz, bai. Sobreto lagunak, ez? Eta, guztetak jatzun, hobi horrek sortzen dauen dana, ez? Eta gentia ezagutu, eta talde bat ikustia zu guro zu moruen jokatzen, eta kompetizio hori, laguntasuna, taldeko giro hori, eta gauza, bizitzako momentu oso onak emunduz futbolak. Bizitzeko estilo bat da? Bai, nik uste baietz. Hainbeste denporak entzen dutzu, edo inbertu irubiozu, nik uste dut azkenien estilo baten bihurtzen dela. Eta zu futbolari? Zer musatzu? Ordu askoz aparte. Ni futbolari moruen, ez da hitxe antzera, ez? Talde giro hori, disfrutetia, guztetak gatzun kirolien hori kirola itxia, ez da hitxe kirolak emuten dauen gauza ondanak emunduz. Egon gararen horre arrazki batzuk begira eta arrazki batian infantil mailako taldia zingozen eta esan dozazu, ez? Honeik infantil maila eta jokalexak eta ni batera hasi gara atxabaltan batzuk gaur egun lehenengo taldian dauz. Bai. Zorionez, ikusten gauen, ez? Ja infantiletan, eurekin koiziru gauenien, ikuste zan, talde oso ona zauela, multzo oso politxa zauela, eta, jokalari aparte pertsona, jokalari onak alziela izen, ez? Eta gisa da, oso posik eta oso harro nau, hori igo nazelako, olako batzukin, batera, eta penia beste batzukin, ez? Potentziala zauen, handion jente gehiago igoteko, baina, azkenien kirolak hori hauko batzuk bai eta bestatzuk ez, baina, Zure futbol taldiek, zuk gure izan dozu moduan jokatu daue, edo zu egokitu zara, da betiko debatia, ez? Beti egokitu bizara gauza batzutan jokalari xein, nik usteot, eta baina zure izaera bat emutetzazu zure taldiai, eta taldiak jolasten dago, zuk gurozun moduan. Beti be, jokalarixen, ezaugarrixak eta ikusi biozu, eta hortara adaptau. Baina, hemen zorionez, nik urena, nik ulertu duten futbola, nirekin igo dienez batzuk, eta beste batzuk, inguruen ibilienez, beti ulertu izen dugu futbola modu oso antzekuan. Hori importantia da. Bai. Ze bestela gero sortzen dira istiluak, konfliktuak eta bestelakoak, ez? Bai. Holako epeukiko zebenzuk, edo? Zorionez oso gutxi. Ez dakit, ez daukoto lan baten bat olan gogoratzeko moduen, ez? Ez, egisa da hemen suerte asko aukidot.
zeukioten pertsonak eta jokalarixak bueno, oso errespetu handikoak ziren eta ez du auki apenas arazorik. Jokalari be izan zinen. Nolakoa zinen jokalari moduan? Bueno, apur bat entratzaile moruen, ez? Ni defensa jolasten hauen, bueno, saiatzen ditzen gogorra izeten, eta, bueno, serixua, beti edo askotan kapitain lanetan ibilinaz, eta apur bat, bueno, hori lider hon bat izeten saiatzen ditzen, eta, bueno, konpromesua, eta beti taldian onerako gauzak bilatzen, eta, bueno, apurtxo bat oingo moduen. Zorrotza izan zara, entrenatzaile moduan, exigentia? Bai, nik uste dute olako mailatan, bueno, zorroztasun baten barruen, gero gisa da, bueno, eskerreko eskua behauki behela ez, baina, bai, esango nuke baietz. Importantia da, zorroztasuna jokalarixei konpromiso maila bat eskatu bia esate, kategorisa honetan. Bueno, nik esango honek danetan, baita arrobixan, da bitzenian be baita, baina gero zorroztasuna be, egin dut, neurrixan. Bai, klaro, badakigu zarela profesionalak eta bueno, azkenien pertsona gara, lagun kuadria bagara, eta ulertu diozu nun gazen. Eta guk ulertzen dugu nun gazen, eta bueno, beti be norbaitxek zehozer basaukon, beti irteran bat, familixakin ez da dire, bueno, hori beti ulertzen zen, eta beti saiatzen gitzen, ondo kudeatzen. Zer dako ona entrenatzaile izatiak? Ez dakit. Azkenien ikusten dozu, konpetituten dozu, ikusten dozu zure taldiak, bueno, zure izakerakin konpetitzen, talde baten barruen zauz, maitxe duen kirol hontan barruen zauz, ez dakit. Eta erosu hau, alde honetan baloiakin atzeko jokalari honei moduan, edo aulkixan? Horrek dakarren danaki. Bai, erosu hau nik uste dut jolasten, jokalari moduen. Zeure lan hain eta... Claro. Eta azkenien zu, bueno, talde baten barruen zaz, baina zu bakarrik apurtxot zure lan haitzen dozu, eta jazta, eta ez du itxezara eta bestien, bueno, gestio nobiozu, 20 piku pertsona, 20 piku jokalari, baina, bueno, jokalari baino nau pertsona die, eta gehi gorputz tekniko bat, gehi, bueno, inguruen dauen danak, sarata danak. Orduen, nik uste askoz errexagoa eta politxagoa dela jokalari moduen. Hemen atzeko jokalari honetako adinak inaziko zinean zue entrenatzaile, asko aldatu da? Entrenatzaile baten papera, urte honetan danetan? Bueno, nik uste baiet. Zu aldatu zara, edo... Bai, nik uste baiet. Nik uste baiet, egisa da, bueno, entrenatzailea ez da berdina infantiletan egotia, o juveniletan egotia, ero seniorretan egotia, ez hori, bueno, dano jakimiko gauen gauza bada, eta bueno, seniorretan beste gauza batzuk eskatzen dozu, hemen formakuntzan beste ezaugarri batzuk eskatzen die, beste gauza batzuk eskatzen die, eta bai da ezberdina. Eta ni hasi nintzen dien, edade honekin jolasten, entrenatzaileak beste modu batek, beste estilo bat erutezan. Eta gaur egun asko evoluzionau dago entrenatzaile baten papera eta bere zereginak. Entrenatzaile futbolzelaixean irakasle hemendik kanpora. Matematika eta teknologia, esan dozazu. Batxillergoan ez DBH-en. DBH-en. Zer kudeatzen da hobeto? Ikasgela bat edo entrenamentu bat? Entrenamentu bat, duda barik, zalantza barik. Bueno, hemen datoz guztetak jakielako, jolas bada, eta hemen jolasien gaz, ez? Eta bestien, bueno, azkenien matematikako klasiak, bueno, normalien jakie guztetan jentiai, ez? Bueno, tekno igual bai da divertigarri xaua, baina zalantza barik hemen hau kudeatzen da hobeto. Ikasturtea mailarara nekatuta aldeko zinean, futbol alde batetik eta azterketak eta bukatu dituzue, bada, patxada sartzeko momentu hau nahi? Bueno, ondionez, azkenengo txampa falta da, azkenengo baluaketak, azkenengo, bueno, burokrazia hori dana, ondion falta jata apurtxo bat, baina egisa da, futbola izten da, itxin hauen momentutik, bai noia 3 bat aste, bueno, lasai xau, hori begisa da.
Uda aipatu dugu baina eta berriz, bueno, zu hemen hasitxakoa zara eta hemen bukatu duzu zure futbol ibilbidea. Osasuntxu da, uda? Bai, nik uste dut oso osasuntxu dagoela. Bai, neska mutiko pilo bat ikusten dieme jolasten, gero eta geixau, ilusioz ikusten duzu oinebe, maiatzat demoralditza bukatuta eta ondion jarraitzen dago entrenetan, eurak eskatzen zu geixo entrenetako, jente pilo bat etorten da ona, gero eta geixau nik uste dut, entrenatzaile faltan eta ez gauz, nik uste dut da oso zoriontsu. Importantia da voluntarizue lana, ez da? Bai, Bestela ez dago. ez dago, hemen ezin ja. Geratu zatzu Arantzaren bat, kentzeko futbol munduan? Ez, Arantzarik holan ez dut uste. Bez, oso posin hau inakuakin. Egisa da, bueno, gero entrenatzaile moruen fatezara kentzen, ez, beti gure izen dozu, amets batzuk bete edo, eta bueno, zorionez, aukera aukidot, eta lortu dugu. Ati eitsi duzu betirako edo gero arte bat da izan atxabaltan edo beste denun baiten? Ez, gero arte bada. Eskenien hau hobi bada, asko guztetak jat, zorionez oinarte, bueno, posik eta ondo fan jat, orduan, gero arte bada. Eskerrik asko eta armaietan ikusuko dugu elkar. Disfrutau. Vale, eskerrik asko zuei. Zuri.